Urlia hil bada, zertan nabaitzen da, hiriari bosta xola zaio gizona. Bai bidutzi ederra sortu dugula. Laister ahaztu da egileaz. Bizitza, sukarra lehen bizi eta azkenik amaia, eritasun aldiak. Zertarako hainbeste lanetan eke, eriotzondoko zerbaiten beldurragatik ez balitz. Ibili egin behar da, borrokari gabe ez dago zorion biderik. Egia, baina San Germán de Preko isil baketsuan nahiago dut. Han, Eliza Zarraren ondoko aulkietan eseri naiz arratsaldea bukatzen betestera. Eta zoriontsu izan naiz neure gabean. Nola deritzo bere atzeko enparantzatxo horri? Bake oasitzaren izena ez zainbin nire gogoratzen. Alemana edo dirudi. Ez dakit, txikia da oso, baina bihotzaren handia. Ez joan ikustera, ez dauka ezer ikustekorik. Bete ez baina ustu egiten naiz hartan. Eta hau nahiago dut, utsunearen tristurak egia aurkitzeko gaiago egiten nagoelako. Parke batetan gaur ere beti bezala. Dutz txomanekoan gaur. Nekez aurreratzen dut Artemeindanik ilunpeke erresumara iritsi biren naiz, eta ez dakusat arrastorik ere. Beti onartzen dira aurre absolutuak. Ezin irten daiteke utzetik gero pixkanaka eta etendurarik gabe eraikitzen joatearren. Jauzi egin behar da beti haseran, intuizioa dela edo nahi dugun eran. Dei dezakegu lehenengo oinkada, izenak ez du axolik.